Kaixo, egunon, hemen gaude beste bideo batekin, bideo honetan funtzio errodunak aztertuko ditu. Beste kurtso batzutatikan oroitu beharko nuke funtzio erroduna gutxera bera olako zerbait egiten dutela, baina berriro sakonduko dugu bere adirazpenean. Baina honen ideia garbia da, baten irudia bat izango da eta eunena, eunen erroa amar izango da, beraz, isa oso ondi egiten denean, i haundituko da, baina geroz eta mantxo hondituko da, kurba hori txikitzen joango. Bi adibide egingo ditugu, e, irudikatzeko prozesua zein den jakiteko, eta gero bere, geogebran beste behatzok egingo ditugu, kalkulo guztiak egingabe ikusteko bere joera zein Lehen da bizi iberdin erroi irudikatuko dugu, Hau, hemen ez daukagu zuzenetan bezala bi puntu edo zen kalkulatu eta kitxo hemen puntu gehiago kalkulatu beharko ditugu eta beti ezin dugu esan ez puntu hau eta puntu hau hemen gelditu behar duguna eta ideia zein den. E, lehenengo gauza, iberdin erro x Kalkulatu behar dugu bere definizio ere moa. Definizio ere moa zen izango da, badakigu erroa, barrukoa, hauntiago edo berdin zero izan behar du. Beraz, kasu honetan, definizio ere mua, noiz izango da isa hundiago edo berdin 0 Pues, zuzenean edukiko genuke kasu honetan, kasurik errexena dela, zerotikan infinito. Beda, beraz, kasu honetan irudia egiteko, jarriko genituzke gure ardatza, badakigu isa negatiboa denean ez duela irudia, beraz, ez dugu zertan irudikatu behar, x eta i. Beraz, badakigu, hemen zati atal, eskuineko atal honetan edukiko dugula irudia. Beraz, egin beharreko gauza bakarra balio taula bat osatze izango zen. Hau da, x eta i jarri eta x e balio batzuk emango dizkiogu. Zenbat balio, bagutxiora hora bera. Nik kaso honetan, normalean, lau balio ematizkiot, da lau horiek, ba, seiatzen ez, zenbakiekin jolasten. Ez badauka zute restasuna, ba, e, hasi definizio mutikan gertu dauden bi puntu hartu, gero puntu bat pixkat urrutiago dagoena, eta beste bat, oraindikan urrutiago dagoena kalkulagailua eskura badaukazute erres egingo duzute, eta kalkulagailua ez badaukazute ba saiatuko gara zenbaki potu, zehatzak erabiltzen. Hau da, x0 denean x bat balio 0ren erroa 0. x bat denean badakigu baten erroa bat izan duen. x lau hartuko du gorain, esan dugun bezala definizioaren motikan bi puntu nahiko gertu daudenak gero puntu bat pixka talden duago dagoena, lauen erroa bi izango da, eta puntu bat oraindikan urrutiago dagoena. Eta bederatzeiren erroa iru izango. Ez badak izute balio hauek ikusten bere ala emaitza zehatz izango dutena, zein kasutan errobarroan geiketak da izango ditugu, ez da zer gertatzen, lau abeatzin ordez, amarrartuko bagenuke, kalkulagailuan erroa mar jarriko genuke eta hori badakigu 3, zerbait dela. Irudi aiteko ez da hain zehatza izango, baina e, kaso huetan nola gehien bat ba interesatza igun, grafikoaren itxura horoko raukitza, ba, pixikat gora edo pixkat bera horrek ez du asko asola. Baina beti saiatuko gara, ba, hoiek kartuta ikustu da lugu zehatza dela, asko zerrexea. dikatu egingo ditugu puntuak, 0 denean 0, bat denean bat laudenean bi eta bederatzi denean bost, sei, zazpi, zortzi bederatzi iru balioko du. Beraz, ikusten dugu aurrez aipaturikoa. Ixa geroz eta undiago egin, ia undituko da baina errimoa mantzogo izango da. Geroz eta kurba gehiago dukiko dugu. Baina kontu zibili aurreko bideoan ikusi genuen alderantzizko proportzionaltasunean joera bat zeukala zenbaki batera ipatze genuen adibidez bat zati isa funtzioa irudikatzen dalin badugu funtzio horrek isara joateko joera daukala gero eta hoi baina hemen ez dago joerarik haunditzen joango da etengabe eta inoiz ez da iritsiko asintota horizontal batera beti pasako ditu asintota horizontal horiek etengabe aziko delako Vale? Bigarren adibide bat ikusiko dugu azkar azkar. Bigarren adibide hau Bigarren adibide honako izango da. I berdin minus iru bider minus isa gehi. Jarraitu pausoak beti berdinak izango dira. Lehenengo pausoa definizio Zein da kasu honetan definizio ere mua? Nahi dugu erroaren barrukoa positibo edo berdin zero izatea. Kasu honetan minus isau beste aldera gehitzen pasatu dali madut, bi isa baino hauntiago izatea nahi dugu. Beste modu bat esan da, bi isa baino hauntiago izateko isak hemen egon beharko luke, eta ondorioz minus infinitutik bira izango dugu definizioa. Hau da. Horrela jarriko dugu. Hau izango da isa. Hau izango da i. Bat balio hemen. Bi balio hemen. Badakigu de, gure irudia i irudia hemen dikan. Ezkerrera egongo dela. eskuinean hemen. Ez dugu deusiz, deusiz edukiko. Beraz. Leno bezala, balio taula txiki bat egingo dugu, balio taula hori osatzeko beste lau lau balio hartuko ditugu, eta bat beti, beti izango da definizio ere mugan dagoena. Leno, de definizio ere mua zeron geneukan, da zeroa beti hartu dugu, ba honain bia daukagu mugan, bia beti hartuko dugu. Definizio ere mutikan gertu dagoen puntu bat, bata bat izatea dauka, eta beste batzu pixkat urronago daudenak. Kasu honetan, minus bi, eta minus zazpi aukeratuko ditut. Begibiztaz ikusten dudalako, zenbaki potoloak aterako dira. Beraz, biarekin, minus bi gehi bi, 0. 0-ren erroa, 0. Minus hiru bider 0, 0. Batarekin, minus bat gehi bi, bat, baten erroa, bat, minus hiru bider bat, minus iru. Minus biarekin, minus bi, markatu, minus, minus, minus bi, bi, gehi bi, lau, lauen erroa bi, bi bider minus hiru minus egi. Eta minus azpiarekin minus minus zazpi zazpi zango da, zazpi gehi bi bederatzi, bederatziren erroa iru, minus iru bider minus bederatzi. Ja da lau balioak izan da, grafikora etorriko gara, eta badak igu bi 0 puntua daukagula, bat denean minus iru izango dugu, minus bi denean minus zei, Eta minus iru, minus lau, minus bost, minus sei, minus zazpi denean, minus bederatzi balio izango dugu. Leno bezala, parabola moduko adar bat ikusten dugu. Geroz eta bera kajoan da, geroz eta bera go, baina geroz eta mantxoa goaziko da horreko bezala. Hau ikusi ondoren, geogebrara joango gara, bertan adibide batzuk ikustea, kalkulorik egin gabe, baina esan bezala, beti berdina, definizio ere kalkulatu, definizio ere muko puntu bat hartu, justo mugakoa, ondoko bat, eta beste bi. Hemen minus iru aterata, ba, kalkula hartu, egin kalkuluak, eta kitxo besterik gertatu. Geogebrara jote balin bagara, hemen ezkerretan lau funtzio pres dauzkagula ikusten dugu, eta daukat lehenengo adibideko iberdin erroi. Klikatze bat dugu, ba, leheno esan dugun bezala, gogoratzen alin bazarete hemen daukago adibidea. Hemen atera zaigu horrelako zerbait, bat bat lau bi balioak, eta geogebran ikusten dugu berdin-berdina gertatzen dela. Hau da, hemen 0-0 puntua dukiko genuke, esan dugu bat denean puntu hori bat bat puntua izango da, bi den lau denean x bi balioko du, eta bederatzi denean esan dugu justo iru balioko duela. Gutxora bera, horri izango benuke puntua. Gutxen mendozka gutxora bera balioa, baina esan dugu bezala. Grafikoan argita garbikustea funtzio hori, Geroz eta gehiago onditu, hau da x berrogei denean, gutxorara 6 zazpi edukiko dugu, berrogeita tamar denean pasa pasada, denbora guztia gorakadi joa, baina geroz eta mantxogo azten da, baina ikusten dezute x aurrera joaten bagara, beti beti goraka joango dela, estula joera konkreturik eukiko, ezin dugu esan ez, hemen dikan ez da pasatuko. Vale? Orduan, garbi eduki beharreko gozak irudiak egiteko, hau izango litzateke. Bat, erro positibo balin badaukau, eta erro kanpoan positibo balin badaukau, ardatza, osea, irudia lehenengo kuadrantean edukiko dugu. Piskat dituko deta gugueto ikusteko. Esaten nuena, erro, kam, erro barruan positibo eta erro kanpoan positibo, lehenengo kuadrantean irudi. Erro barruan positibo balin badaukau eta kanpoan negatibo, egiten ari garena da honen lehenengo funtzionen simetrikoa berak ajitxi, laugarren kuadrantera joango binateke. Baina kalkuluak egiteko modua berdina, baina bakarrikan ja begi bistaz ideia dakigula noa joan behar du e, grafikoa. Erro barruan negatibo jartzarin badu, da kanpoan positibo, ba justo negatibo horrek definizio eremua aldatuko liguke, kasu honetan, irugarren kasu honetan, definizio eremua izango litzateke minus infinitutik zerora, eta lortuko duguna da grafikoa ezkerreruntz joatea. Eta laugarren kasua balin badaukau, biak bai erro barruan eta baita errokanpoan negatiboak direla, balortuko duguna da translazio hori lehenikan ezkerrera egitea eta ondoren, beru, eta ondoren beruntz egitea laugarren goa darra gusatuz. Zertarako balio digu honek? Ba honek balio digu esateko, beste pantaila txoa bat demen. Ba honek honetarako balio digu. Adibidez, nik esatzen alimazioet irudikatu funtzio onen, grafika. Da hemen jartzei zuen, minus isa gehiru. Ba, ordu ni badakit, erro positiboa daukagunez, honek esateigu, eskubitan egongo dela, eta minus honek esaten digu beran egingo dugula. Beraz badakigu honen irudia, ze kuadrantetan hasiko den, eta gutxera bera horrelako zerbait izango dela bakarrikan, zeinuak aztertut. Geogebran komprobatuko dugu, E, segun tutxo bat eman. Esan dugun bezala, e, e esan dugu erroaren barroan x gehiro. Eta kanpoan minusa jarriko genuke. La beste guztia borratuko ditut ez molestatzeko. Eta esan dugun bezala, babadakigu, bera eta eskuinera joango dela funtzio. Amaitzeko abipagarria da ebeita, jakitea, E, olako zerbait irudikatu behar badugu, iberdin minus x gehiru gehi bi, gehi bi honek egingo digun gauza bakarra, traslazio vertikal bat izango zela. Berez, hau gabe irudia onelako zerbait bada, gehi bi honek egingo diguna da, dena gehi bi. Bat eta bigorago, hau ere bat eta bi gorago dukiko genuke, hau ere bi gorago eta grafikoa izango da simetrikoa, baina bi unitate gorago jarret. Honekin seigarren bideoa ere, amaitutzat, joko dugu.